egin dezagun otoituz. Hoi Jaiko, pekatarientzat errukia zera, eta zure santuentzat zoriona. Miguel, zure sarritzariaren gorpuari, gizabidez gaur ematerakoa zerretan, egizuarren parte du zure aukeratuekin zeruko zorionean, eta bizitza honetako heriotza lokarrietatik askatuta, emaiozu zure aurpegiaren aurrera agertzea piztuera egunean. Zure Seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, Jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Makabearen liburutik. Egun haietan Judas Israelgo buruzagiak diru biltze bat egin eta 2.000 drama bidali zituen Jerusalema. Eroritakoen pekatu ordain oparia eskain zezaten piztueraren itxaropenean zuzen eta leialki jokatuz. Bazekien izan ere, ondoi zirenek sari ederra izango zutela. Asmo salbagarri eta santua da hildakoentzat, otoiz egitea, pekatuetatik atera daitezen. Jaunak esan. Jauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldiatan Jesusen horrela esan zion jendetateari, aitak ematen diran guztia nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez bainaiz jaitsi nire nahia egiteko, bidali nauenaren nahia baizik, eta hau da, nire bidali nauenaren nahia, eman didanetik ez dezadala ezer galdu, baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hau da nire ikaren nahia, semea ikusten duenak, eta arena sinisten, izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Ez erantzun dizu. Gure erlijioan, kristautasunean, badago errealitate bat, garrantzi handia dutena, gure fedeari dagokionez. Eta da piztuera. Hain zuzen ere, esan genezake, Jesusen piztuera dela gure fedea oinarritzen duen gertakizun historikorik nagusiena. San Pablo idatzita utzi zuen, Jesus piztu izan ez balitz, gure fedea alkarrikakoa izango litzateke. Hau da, Jesusen piztuerak ematen dio, egiaztatzen du, ematen dio indarra gure fedeari. Apostoluentzako ere hala izan zen. Jesus hilen artetik
piztua ikusi arte, ez zuten erabat sinistu. Jesus hilen artetik piztua ikustean orduan bai sinistu zuten. Baina gure fedeak Jesusen piztueran aparte beste piztuera bat ere aipatzen du. Eta da, hildakoen piztuera, edo haragiaren piztuera kredoan esaten duguna. Batez ere gogoan izan da, pertsonak zer nolako garrantzia daukan. Bai bere gorputzak eta baita bere harinak ere. Pentsatu behar dugu, ez gerala materia hutsa, ez gerala gorputz soil batzuk, ez urrez eta haragiz osatutako multzo batzuk bakarrak bagine bezala, baizik eta badaukagula parte espiritual bat ere. Griegoek, Greziako filosofoek, harima deitu ziotena, gure parte espiritual hori. Eta parte espiritual hori iezkoa da. Horregatik, heriotza gertutik kokatzen zaigularik, nola baitere, ez bakarrik zeredunok, baitere beste pentsalarik edo beste erlijitakoak edo beste pentsamotetakoak baitere ulertu dezakete, hildako hori ez dena erabat desagertu. Bere harima oraindik bizi dela. Guk kristauok sinisten dugu harima hori jangoikoaren presentziara dihoa da. Eta jangoikoaren epai errukitsua eukiko duela. Esperantza horrekin, Jesusek erakutsi digun bezala, jangoikoa ona eta errukitsua delaren esperantzarekin. Baina, beste erlijio edo filosofietan ez dagoena, Jesusek erakutsi digu gu ere hortaz aparte, esan genezake harima bizirik egoteaz aparte ere, gure gorputzak ere piztuko direla azken egunean. Ez dakik nola izango da, ez dakik noiz izango da, baina sinistunok Jesusek esan digulako sinisten dugu. Bera piztu zan bezala, gure hildakoak ere piztuko direla. Gaurkoan, Miguel despeditzea tokatu zaigu, bere bizitzako lan guztiak bukatuta, kamionakin egindako buelta guztiak, Darrotik Barcelona eta egindako bere bidei guzti horiek bukatu dira, eta jakoiko onari eskatzen diogu bere azkeneko bidaia izan dadila zerura. Badakigu, hori da Jesusek esan genezake kasi, garbien utzi nahi izan dugu gauza, jangoikoak asko maite gaituela. Denok maite gaituela, pertsonalki maite gaituela. Horregatik, Miguel jangoikoak maite du. Eskatzen diogu jangoiko onori, gure egilean eta gure salbatzailearen jangoikoari ardezala Miguel goiko zeru hartan. Berak handik gure arte ezan.
Senideok, egin dezagun otoz, guztiok batean egiza osoaren opakia jaioikoari eskaintzerakoan. Jaiko hau ez dut aritzona. Ager zaitez, jauna, Miguel zure zerbitzailearen alde, eta egizu beronentzat eskaintzen dizuzun balio partioen bidez, bekatu kutsurik edo argalkeria ez egindako gutxik gelditu bazaio, garbi eta barkadakioa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
bizitza iritsi dezagun. Amerikan Dama Maria Domatxoarekin, bere senat Jose Santuarekin, Apostolo Santuekin, San Miguelekin eta gizarte guztietan zure bezala izan diren santuekin. Haiekin batean horrezta izan, Jesucristo zure zebiaren izan.
Familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean gonizeraten guztioi. Migeli, azkenak horrekera, familiari, une hauetan laguntzera eta jangoikoari berean lagunate erreduzera. Ohitu berri bezala, igandean ere, hamaiketako bezetan bereziki gogoan hartu dugu dien. Eta orain bukatu horretik, azken erresuasoa egin izan.
piztueraren betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, eta zure espirituaren bere ikazaritza dela jaiko guztiaren gaitan eta semean eta Espiritu Santuan, zoazten